Bernedotik bazki dara gaur. Ba, zea hori, Bernedo gaina hilo deu, eta berakako jetxiera, ba, ikaragarria. Dana jetxi, eta oso aldapa hola egokila, bate pedarik eman gabe, usona. Oso esperientzi polita dalako. Dalako kuadrilla beti oso lagunko ja, hola ekarrekin ondo konpontzaren eta elkantzarea, eta umore honian, kirola egin, bainatu, ba, gozada, dan ezkera, polita.